Gero, hemen dagoz, guk hemen egin dugu zan argitalpena, honek dira argitalpen berriak, monografia txikiak herrienak eta hemen zertuko duzun, honek dira ez da argitalpen batzuk, atara duzunak, berri guna eta ospatu izan, zandaren atara duzunak, ez ikustean argitu ina, bai. ikusi. Eta zelan lortu egiten dira? Liburuak ona sartu dira asko, dudan gero esango duzut, hemen aste bat gutxi, biak erbesteratuak izan dakoa, baina Euskal Zaleak da horrikaz hasi ginen hau biblioteka egiten. Hor egun, dituzan atlasaren, sekretunuko, gure Euskal Herritxoa. Zelan egin eben Francisco, hau amintu egin alde parlamento, de Pirinea. Danetariko kartelatakoz, danetarikoa. Bai politikoak, bai sindikalak, bai danetarikoak kartela. Erakusketa bat daukagu laster Bilboko iraunkorra, sendoa, sinesgarria egiten saiatu da beti. Baina aldiango eskari preminei jaramon eginez, lehena eta moderna. Sailburua eta Labairuren kideok zuen gonbidapena eskertzen dut eta pozik nator egoitza honetara sailburua lagunduz. Gogoan dut irakasle eskolako ikasle nintzala, eraikin honetako ikasgeletan landu nebala nire euskerea. Hemen alfabetatu nintzan, Labairuk eskaintzen ebazan udako ikastaro trinkoetan. Nire modura milaka eta milaka lagun izan ziran, Labairuk eskaintzen ebazan ikastaroetan euskerea zeben lotura indartu ebenak. Asko gara, Labairuri aitorpen hau egiten deutzagun gizon emakumeak, eta uste dut askoren iritzia azaltzen dudala sasoi hartaz, gomuta gozoa gordetzen dugula esaten badut. Helduen alfabetatzean dana egiteko egoan urte aretan. Oso garrantzitsua eta eskuzabala izan zen, Labairuk egin eban ekarpena. Horregaitik, 40 urte betetzera doan aldi honetan, beharrezkoa da gogoratzea eta jende aurrean aitortzea. Euskeraren berrindartze, biziraupen eta transmisioaren erronkan asko izan dira pisua eta ereina izan daben gizarte eragileak. Zalantzabarik, Labairu ikastegia izan da puntakoetako bat, eskerrik asko beraz. Labairuk 40 urte honek etorkizunari begira ere ospatu nahi izan dauz. Euskerak aurrera urrats handiak eman dauazan arren, erronkak daukaz oraindik. Euskalduntzeagaz jarraitzea, Euskal hiztunen komunitatea gero eta handiagoa izan daiten, Euskerak gero eta Euskal hiztun gehiago izatea. Baita be, Euskaldun horrek berbetan jartea, Euskera buru eta bihotzetik Espainetara eroatea, hau da, gure hizkuntzaren erabilera bermatzea alegia. Etorkizuneko bide honetan, Labairu bide lagun behar dugu eta izan gura dugu. Auzolanean, lankide eta bide lagun. Aipatu gura dut baita be, Labairuren zerbitzuen zerrenda ez dala euskerea eta literaturaren munduan amaitzen. Etnografiaren arloan, egin dozuen ekarpena be bikaina izan da. Aipagarria da, Jose Miguel Barandiaranen gidaritzapean, Bizkaian sortutako etniker taldeek Labairuren eskutik izan daben jarduna.
Azpimarragarria da etniker taldek herriz herri egindaben bilketa lana. Gure izaeraren eta kultura tradizioaren ezaugarriak, kultura modurik zabalenean hartuta, jasorik geratu dira ondorengoen ezagutzarako. Ezagutza hori modu sakon eta sistematikoan geratu da jasota euskal etnografia lan bikainean. Kultura ikusteko eta munduan egoteko modu bat da Euskal Herriko atlas etnografikoa. Gure aurreko gizon emakumeek munduaren lur zati honetan bizitzeko garatu eben mundua eta modua erakusten deuskue. Zer izan ginen eta zer garan ezagutzeko ezinbesteko tresna. Labairuk egindako lanaren eta ekarpenaren zerrenda luzea da. Ezin ahaztu gaur hartzen gaituen Euskal Biblioteka hau. Hemen dago Labairuren funtsa eta oinarria. Liburutegi eta artxibategi zabala eta zehatza da. Danon artean osatzera goazen Euskal Liburutegi Nazional horren zutabe eta lankide ezinbestekoa. Amaitzera noa, 4 hamarkada honetan iraultza sakon bat bizi izan dau gure gizarteak. Urte guzti horreetan, egunez egun, Labairu osatu daben gizon emakumeak partaide, langile eta protagonista izan dira nazio eraikuntza horretan, asmoz eta jakitez. Orain be, aurrean doguzan erronka handiei aurre egitea jagoku. Nori bere arloan. Herri erakundeok konprometituta gagoz erronka berri horrei aurre egiteko, baina jakin badakigu bere bizikoa izango dugula gizartearen lankidetza. Abantaila bat dugu, ziur nago, datozen urteotan ere auzolanerako prest izango dugunaz Labairu. Geu be prest gaukazue. Zorionak beraz eta eskerrik asko.